Burkina Faso en bizi da, mendebaldeko Afrikan. Ileak kizkur-kizkurrak ditu, larrua iluna. Ni aldiz, Ipar Euskal Herrian handitu naiz. Gaztain koloreko ileak ditut eta nire larrua gorritzen zait eguzkitan nire guraso eta nahiak bezala. Nola erran dezaket ina nire amadera? Imaginatu aldezakezu, bost ume zaindu behar dituen ama, eta hamar ume zaindu behar dituen ama, eta hogei ume zaindu behar dituen ama. Badakizu zer, inak bere bihotzean sartzen diren ume guztiak zaintzen ditu. Inaren bizitza gogorra da, gauza asko gertatzen zaizkio. Baina bere bizitza baita ere zirraragarria da. Zer gertatzen den, jakin nahi baduzu, liburua irakurri.